Bueno, egun guztioi eta oso iradokitzaia entzuten egon garena, eta lehin dugunaz oso batzuk zuk botatako aritik tiratzen, pasan izen. Nik ipini duten izen burue izena metodologia gutxiago hausnarketa gehiago eta ez da kasualitate bat izan. Bada, pedagogoa ezen enean eta munduan egoteko mundu horretatik eskandia sortzen diran kontu bat, eta baita ere bizkat zirikatzeko. Zer nahu metodologiez, hasta ahí. Ondo defendatzen dudan, zerbatik. Vamos allá. Zer da pedagogia? Pedagogia gora, pedagogia bera, pedagogia feminista, pedagogia tal, pedagogia gora. Zer da pedagogia? ¿Qué pasa? Zer da? Batzutan, kontzeptu oso potoloak manejatzen ditugu egunerokoan eta naturalizatu egiten dugu, baina esan da komunikaterapek erabiltzen duen kontzeptu baten esanaia askotan ez dago adostua. Eta pedagogia, eta pedagogia feminista esaten dugunean, gauza handi bat esaten da gara. Orduan uste dut, bi kontzeptu hori inguruan inako genituzkela beste jorra batzuk. Bai? Orduan, momentuz, kajoien zartuko da. Kajoien bukaeran berriro egingo dut. Kontu da, oso ondo azaldu dozun kontestua ere bizi dugun, ez? Eta aurrak sozializatu egiten dira bertan. Baina gu baita ere, zuk esan duzu ez? Helduok irakasleok zer, gu ez gara horretaz zailo den pertsonak eta beraiek salgatu behar ditugu. Gu gara hori irakitzen diozunak. Gu gara egunero eta konturatu barik askotan erreproduzitzen dugunak araua. Eta orduan hori eman diogu kontestuak izkeni diogu eta normaltzat saldu diogu, baina gero urtean baten, bitan, lautan nahi dugu kognitiboki eta diskursiboki beste zerbait esatea. Orduan, pixkat, zaila. Guk eskaintzen diogu errealitate bat, markoa, zirraletan. Guk eskaintzen diogu marko bat. Eta gero esaten diogu markoa ez dela zuzena. Eta beste gauza bat, esan behar dutela. Eta beste gauza bat, esan behar dutela. Que me muevo mucho. Beste gauza bat dela. Baina, zer gertatzen da? Zertan laguntzen diregu horrekin? Irakasten dizkigu diskursoak. Gaur egun, edozein eskolara goaz, eta ikasleek ematen dituzte speech batzuk feminismoaz, alucinatuta delitzen zarela. Baina suerte pizka batekin, eskola horrek kontratatzen bali mazaitu, denbora luzez gertan egoteko, ateratzen zara patiola, egoten zara pasillotan, ikusten dituzu irakasleen arteko bilerak, eta orduan ikusten duzu, diskursiboki irakatzen diegun hori. Nola gero, ez diren gai gorpuzteko. Eta hori baino okerra horik ez daki dagoen. Zerentzat, diskurso matxirua dauzu, argi dago, zer zaren. Baina diskurso politiko bizuzen baliatzen aldin badozu, baina gero ez zara gai hori gorpuzteko, komplikatua gara. Eta horregatik iruditzen zait, batzutan, metodologiekin, hortxe gabiltzara. Hortxe. Zer da metodologia? Nola galderari erantzuten diona. Baina nola zer? Zein da helburua? Pedagogia kritikoa, baldin bada, transformatzailea da. Eraldatu berako. Eta gero, metodologiarik onena tokatuko dugu hori lortzeko. Baina metodologiak ez dira kamisetak, ez dira eskaparatetan erosten diren gauzak. Ez dira produktuak. Eta eskola, nire ustez gaur egun, produktuz betetak daukago. Hau da, pedagogiaren kapitalismoa. Behin da metodologiak. Eta izen politak, gainera. Ez hemen hau egiten dute, ez hemen hau daukate. Izenak, abizenak. Baina zein da aldatuen praktika
hasierako balean itzulita, pedagogia kritikoa zerbait da praktikaren gaineko hausnarketa kritikoa. Eskolaz eskola, gelaz gela egin behar dena. Ezin dena leku batean erosi eta implantatu eta ja. Ez. Diruak ez ditu benerako balio. Nahiz eta noski eskoleran errekursoak behar ditugu. Zer denbora da, hausnartzen emateko denbora. Orduan, badago, gustatzen zaidan, ni bizitzan lan esatatu dut, bikote, etxe bizitzaz, baina beti izan azbirgune feministakoa. Eta birgune feministan, duela urte batzuk, atara bendun, panfletillo atolan, transexualitateak deitzen dana, eta hor dago, Josebako ekin dago liburuan artean manera homoioa, dago egoera bat irakurri nahi dizuetan. Esaten ari nahi zen apiskat, eramaten. Zema minutu bat ez? Perfecto, ahí vamos. Vale. Playa da egoera da. Udaberriko egun eguzkitxo bat da, eta hondartzan duizta batean daude. Gugandik gertu daude aita, ama eta semea hori. Horrela ditzen dioten karren. Aurretako batek, 5 urte inguruko Mikelek, hainbat gazte ikusi ditu itsasertzean borroketara jolasten. Eta urrunetik imitatzen hasita. Halako batean, aitaren gerturatu eta esan dio, ni supermuskulo naz, zuk baino muskulo handiagoak ditut aita. Aitak, munduko lasaitasun guztiarekin, hausnartzea gonbidatu du 5 urteko Mikel. Esan dio, begiratu amaren gorputza. Esan ditu berak zuk eta nik baino diak landuagoak. Mikelek amaren gorputzari begiratu dio, eta gerturatu ditzaio. Amak esan dio, baina zuk badakizu zer diren bilarrak, eta zertarako balio dute. Eta azaldu dio, muskulan funtzioa dela gorputzaren mugimenduak eta posturak egitea. Eta bigarrak oso fuerte edo oso binen izan ez gero, ez direla lagungarriak posturak hartzeko garaian. Mikelek osoak entzun du amaren azalena, eta besoa malguntzen joan da. Amak tarte bat utzi eta gero hauxe egitu du. Gure gorputza biharrez beteta dago. Besoez aparte, gainontzeko atalek ere biharren lana behar dute. Begira, froga bat egingo dugu. Etorri hona eta egin irribarre. Aurrak irribarre egin dio amari. Amak esan dio, beitu, oso irribarre polita izateaz aparte, keinu hori egiteko ezinbestekoak dira muskuloak. Eta lan fuerte izan ez gero, ezingo zenuke irribarre eder hori egin. Playa zaude, hau ikusten duzu, altxatzen zara eta txalo kasten zara. Ez da beste ofiarik. Eta orduan, zertarako balio du egoera honen transkribaketak eta behin agarriz irakurtzeak, hausnartzeko, pentsatzeko egunerokoan zenbat aukera ditugun, baliatzen ez ditugunak. Eta gero, handik, ez dakitzen bat egunetara tokatzen denez horretaz hitz egitea, modu artifizial batean sortzen du kontestu bat horretaz hitz egiteko. Baina momentua ez da hori, momentua zan bestea. Direktoa, esanguratzua dena, gertatzen ari den momentua. Amak, kasu konkretu honetan, neska, mutil, generoa, talako kontzepturik esan gabe, eraman du aurra muskuloan funtzioaz pentsatzera, bajatu dio rollo, amera, pum, pan. Joder. Claro, beti ez ezkigu okurritzen bideak eta ariak, ez? Baina, bai, dago hor gauza bat autua, ez? Bide bat hartzea edo beste bat. Eta, esango nuke askotan, aurrak ipintzen dituela gauzak, ikasten eta kontzeptu herriak eta el día del árbol. El día del árbol ekologispenak. Joder! Aski da, benetan, aski da. Beste zerbait egiteko gai gara. Beste kontestu batzuk sortzeko. Errealagoak,
ezain prefabekatuagoak. Eta dudabarik horretarako irakasleok, ezitzaileok, helduok, berdin zaitzea bizenarekin, baina helduok, badugu ardura bat. Gu ez garela holan plastikosoak eta ez dugula ezer eragiten. Gu gehu gara genero transmisore andante bat. Etengabe esaten ari dena. Esaten ez duenean ere. Eta gira norduak gehiago. Orduan, guazen horretan bintzatzera. Eta guazen gure burua lantzera. Eta ez aurrei eskatzera, batzutan guk ematen ez duguna. Non ikasten da bizikletan ibiltzen? Esplikatu dizute bikain, baina ibiltzen zaren arte, orekaren sentsazioa bere ganatzen duzun arte, ez dakizu zer da oreka. Gauzak ezin dira bakarrik hemen ikasi. Berdira egin. Eta katzak egin, baina osnartu horren inguruan. Egunerokoak ematen du asko da. Orduan, horretan jarri behar gara. Eta, badakine, bidero daude hori. Vale. 5 minutu hori dut? Venga. Bueno. Eta, esan nahi ditu gauza pare bat, lagur minutuko horregia. Venga, ba. Naturalizatu naturalizatutakoa problematizatzeko prozesu bat. Jarri behar dugu martxan, ez da? Eta, batzutan, irakurri dizuetan egoera konkretu horren atmosfera kontutan hartuta, nahiko lukazu eta atmosfera hori okitea buruan, eta adibidez, beste erago adibidez jarriko dizkizuet. Badago gai bat, gaur egun oso topera dagoena direla emozioak, ez da? Ematen duen arte ez dira existitu, eta emozioa gora, emozioa bera, que si emozionate, emozionarnos, eta orain, sustuaz, aurreskuntzako bera batera, eta ez dago bera askorik non ez dagoen, ez noa referentzia zeratzen esatera, baina liburu oso formatu bat, han bere koloritxo guztiekin, eta emozioak agertzen dira supertipifikatuta eta estereotipatuta. Zaude pozik, zaude triste, edo zaude esarre. Eta horrak eramaten ditugu kokatzera horretan. Aita ostra. Hemen nor dago egun oso batean, pozik egun osoa, edo aserre egun osoa, edo triste egun osoa. Ez que kontu hau, pedagogia feminista ez da bakarrik neskak eta mutilak eta nola eraikitzen ditugun gorputz horiek, eta ez egiten ditugun con los temas apotemas de la vida. Zer egiten dugu arrazismoarekin, zer egiten dugu emozion kudeaketarekin. Gai gara gure emozion kudeaketaz. Beste gai bat, adibidez, afizioak eta ofizioak eta. Behar denean da, ez, baina zuritzaik izan da dira, ezka, ez gertzo. Falta zara. Baina hori da nahi duguna beraiek ikastea. Edo nahi dugu beraiek pentsatzea pertsonak gai garela aldatzeko, saiatzeko. Por ejemplo, nik behin gogoratzen dut, ez dakit irakurri duzuen pasionariaren biografia elkarrek atera zuenen. Bueno, bestoik, pasionariaren biografia. Kontatzen du liburu horrek, nola pasionaria, oso lotzatia zen. Hala ere, zure barrekizue pasionaria dara, emakume bat, plazaz zebilena, behar bat alarra eta oso ondu gainera. Orduan, egon nintzen aurrekin eta galdetu nien. Zuik esan gabe lotzatia zela. Nola imaginatzen duzue plazaz hitz egiten da diren emakume bat? Lotzatia edo lotzatia? Eta bera, baina ez lotzatia. Nola izango da lotzatia? Ze lotzatia bazar ezin duzu. Hor dago, asuntoa. Pasionaria oso lotzatia zen? ¿Qué dices? Bai, oso lotzatia zen. Baina guk adugu garatu. Danok. Eta danok ez gara berdinak eta danok ez ditugu okera berdinak. Baina ez gara estatikoak. Eta ez da edo honetarako balio duzu edo honetarako balio duzu. Eta orduan, adibidez, lanbideen aferarekin iruditzen zait askoso interesgarria doa. Esan beharrean, neskak ere zuritzaile izan dira.
esatea, adibidez, ofizio honetan, zer ezaugarri bururatzen zaizkizue importanteak? Zer behar da lan hau ondo egiteko? Eta ezaugarritu dezagun, personifikatu bainik. Eta ikusi dezagun, hori egiteko zer aukera berber, edo zer egin bako zenuke, hori betzeko, edo ez dakit. Iruditzen zait, txikiagoak direla egin ditugun gauzak, baina sakonagoak. Eta amaitu barko edanez, gora zeina, venga. Una cosa. Esan dudanarekin, oso txikiagoak eta esan handiak, batzutan eskoletan esaten didate. Baina dugu espazio aldatu ez da bizar. Eta komunekin zer egiko dugu. Zer, ditugu bi komun, neskena, mutilena, eta ez dugu eskola binarista izatea nahi, eta komunek aldatzen dituzu ja. Egin esaten dut, nola posible? Errezagoa izanean, horra bat egitea. Eta horman botatzea eskola, barruko horman bota behar da. Zer egiten dugu komunetako horman botatzen eta egoera gertatzen espagaranek pentsatzeko neskek mutilek eta danok nola erabiltzen dugu komuna. Eta komuna garri utzi da, gero ondoan datorreka txisen egiteko ezarritak. Nahi bali bat duetzan. Beste idea da, ez direla obrak, ez direla hormak, barruko hormak dira, bota direnak. Eta elkarrekin. Orduan, pizkatea iosak izan garena, gugarela ez hor, mogidu bat dugu fitxetan. Nima dagoetan, galdera bateria bat eta honekin amaituko dut, una galdera. Nik uste pentsatu dezakegula, nola zeratzen naiz ni? Norekin azeratzen naizera batera eta bestera. Zer ikasi ezin dut ikusi. Zergatik? Baten gora azten dit. Zergatik beste ikasi honek beste hau zorra azten dit. Zer oiartzen dira zer sortzen dit egoera honek. Nola posizionatu naiz eta askoten horrean. Konstientea naiz. Zergatik eta zertarako naiz ni ezitzaile. A ber. Zergatik erantzuten dut horrela egoera horren aurrean. Zer idiot nik beldurra eskolan. Nire gelako horren zerrenda esatean, nora astu egiten dut beti. Nola hitz egiten dut aurrez. Zer zorazten dit feminista hitzak. Zenbat kontraesanetan topatzen dut nire burua. Zeintzuk dira horiek. Nola eragiten du horrean dudan pertsona neska edo mutila izateak. Konturatzen ari naiz honekin, ez duela eragiten esateak ez nau berdintzareago dutzen. Arrazista ez naizela esateak ez. Kapasa naiz ikusteko aurrei herrieta egiten dira batzuetan, nik neuk beste espazioetan izaten ditudan jarrera berdin-berdinagatik. Aurrei eskatzen dira egiten adut nik, konfortegoetatik ateratzeko prestar nago. Etzikena sentitzen dut. Zer da ilusioa sortzen didan argi lanean. Eta balioak nola irakasten dira. Aurrei ikaskidekin nola portatu behar diren esaten dien. Tratatzen alditut nik beraiek modu horretara. Eta nire lankideak. Nire lankidekin nola reakzionatzen naiz. Nola ikasten dugu guk. Eta bukatzeko hori esan dengo nuke. Irakasleok badugula lan handia egiteko, baina baita ere tresnak. Eta pentsatu dako egukera nola ikasten ditugun guk gauzak. Aprendizaren kartografia. Emozio konkretu honekin ni nola sentitzen az. Zergatik, nire bizitzan, nire biografian, zer gertatu da emozio honekin. Zergatik, mugitzen ditu nire dela. Beraz, ez dago naztu, ezitzen izateak izena kritikoa. Duela, bai ala bai, transformatzaile izan egin badu bintzat, ez dela beste lozoa da. Eta ikuspegi erabat politikoa duela. Jodak.